Namaste. Nire barreneko argiak zure barreneko argia agurtzen du. Naiara Mandalunit deitzen naiz eta gaurko yoga saio hau eskaini nahi dizuet. Nirekin praktikatu nahi duzue? Ziurrenik yoga praktikatu nahi baduzue, zeu zer entzunda duzuelako izango da. Yogan gauza ezberdinak egiten ditugu. Asanak edo posizio fisikoak, pranayama edo arnasketa, eta meditazio eta erlajazioa. Meditazioarekin hasteko atentzioa edo arreta landu beharko genuke, eta erlajaziorako lurra erabiltzen dugu gorputza berton utziz. Gaur zuekin batez ere asanak eta pranayama landuko ditut. Yogiek gehien lantzen ditugun asanak naturarekin zerikusia daukate, eta goizean ohetik altzatuz gero, bezain laster berton eguzkiaren agurra egiten dugu. Beraz, zuekin gaur eguzkiaren agurra elkarbanatu nahi dut. Esterillaren aurrekaldean jartzen gara, apurka joango gara eta horreri abiadura emango diegu. Namaste egiten dugu eta gure gainean ere eguzki handia sentitzen dugu bere izpiak guregan isladatzen. Arnasa hartu eta bota prestatzeko, eta bagoaz, hartu arnasa sakon, eta beherantza gatoz. Apurka agian hasieran belaunak tolestu ditzakegu, eta hortik bagoaz belaunak luzatzen, agian ipurditik tira eginez, batu arte. Ezkerreko hanka luze ekartzen dugu atzera, eta hemen eguzkia agurtu. Arnasa sakon, mantendu barrenean eta surflariak bezala, tabla. Eta honen ondoren, saiatu ekarten belaunak. Oinak atzetik, bagoaz narraz, bekokia, okotza, bularra ekarri artean, kobra. Agian hasieran kobra txiki bat egin dezakezu. Eta hortik bultza eginez, atzera gatoz, txakurra goizetan luzatu egiten denean, bera bezala, txakurra buruz bera. Ezkerreko hanka luzatu egiten dugu zerura eta ostikada leuna emanez aurrekaldera ekarri. Eta berriro eguzkia agurtu. Liburu bat iziko bagendun bezala, batu berriro. Agian bekokia belauneta aruntz ekarriz, bularra belauneta aruntz, eta hemendik luze arnasa hartuz, zerura eguzkia ikutzera eta bularrera. Mendia. Zer moduz lehenengo aldi honetan? Arinago egingo dugu? Bagoaz. Arnasa hartu eta bota gorputza prestatzeko. Hartuz, gora eta atzera. Bera, lurra ikutu artean saiatu egiten gara, bestela belaunak tolestu. Orain eskuma dator luze atzera eta eguzkia ikutu. Tabla, arnasa barrenean mantenduz, atzera, eskerra eta orain belaunak. Oinak eta ipurdia atzeruntz, narraz gatoz, bekoki, sudur, ukotza, bularra, kobra. Txakurra buruz bera. Eskumako hanka luze, ostikada emanez eta eguzkia agurtu. Leburu eiziko bagendun bezala, gora eta atzera, eguzkia ikutuz eta bularrera. Mendia. Eta berriro arnasean jartzen dugu arreta. Arnasa nola zure sudur ziloetatik sartu eta atera egiten den nabarituz. Ziurrenik, harin sartu eta harin ateratzen da momentu honetan. Bagoaz berriz ere, samaztiti hor, luzatzen gorputza oinak lurraren kontra, arnasa hartu eta bota gorputza prestatzeko eta badatoz aldaketak. Gora eta atzera hartu. Beruntz gatoz luze. Ezkerra atzera. Eguzkia agurtu. Tabla. Eta aldaketa hemen dator, belaunak, oinak eta bularra jarriz. Hemendik kobra.
txakurra buruz bera. Hankaluze zerura ostika da leuna eta eguzkia agurtu. Liburua izi eta gora gatoz. Bularrera, mendia. Mendira gatozen bakoitzean, mendigailurrean egongo bagina bezala sentituko gara. Eta gailur horretan, arnasa nola gure barrenean sartu eta nola gure barrenetik atera egiten den nabaritu egingo dugu. Begirale bat izango bagina bezala. Eta bagoaz, aurreruntz, arnasa apurka-apurka lasaitzen doan einean, azkena eskumarekin goaz orain. Gora eta atzera. Aurrera luze. Eskuma luze. Eta eguzkia agurtu. Hartu arnasa eta tabla. Eta tablatik belaunak, oinak, bularra eta ireki kobra. Atzera, txakurra buruz bera. Eskuma luze atzetik ostika da aurrera eta eguzkia agurtu. Izi liburua. Eta gora gatoz. Eskuak batuta, bularrera datorrelarik, mendia. Eta berriro ere begirale baten bezala, arnasketa gorantza bultza egin gabe eta berantza bultza egin gabe, aditu, arreta bertan jartzen dut. Mendiaren forma niregan ere sentitzen dut, hiruki bat izango banintza bezala, eta sudurziloak erabiliz, eskerretik hasita, mendian gora etorriko naiz, eta eskumatik bota egingo dut airea. Eskumatik mendian gora etorriko naiz, eta eskerretik mendian beran bani joa bezala, bota egingo dut airea. Eta horrela, joango gara. Honi nadi sodana pranayama deitzen diogu. Surflariak bezala jarriko dugu keinua eskuetan, mudra deitzen diogu. Sudurzilo bietatik arnasa hartuz, eskertia bazara eskerra erabili. Venga, sudurzilo bietatik arnasa hartuko dugu. Eskuma tapatu potoloarekin eta bota eskerretik. Eskerretik mendian gora. Tapatu eta bota eskumatik mendian bera. Hartu eskumatik mendian gora. Tapatu eta eskerretik mendian bera. Hartu mendian gora. Tapatu mendian bera. Azkena eskumatik gora. Eta eskerretik bera bukatzeko. Eta mendian jarraitzen dut. Mendian badaude hainbeste zuhaitz, gorputza prestatzen dut eskuak bularrean ekartzen ditu dalarik, arnasa hartuz eskumako belauna igo. Eta zabaldu, horraldaka. Albaduzu eskerra utzi dagoen lekuan eta erabili eskua, eskumako oina, izterretara ekarteko. Posible ez bada oreka hau mantentzea, behan ere jarri dezakezu. Ez dago arazorik. Garrantzitsuena, briksasana edo zuhaitza egiterakoan da, aldaka guzti zabalik eukitea. Eta gora gatoz. Eta ahoa irrifarre egiten.